Gaueko ordu bata eta 54 minutu Ingalaterra gizonezkoen futboleko munduko kopako finalerdietan izango da bat eta bi irabazi dio Norvegiari Hard Rock Stadiumen Miamin jokatutako norgehiagokan eta honenbestez Thomas Tuchelen taldea munduko txapelketan ere finalerdietan izango da gogoratu behar baita 2024ko Eurokopako finalista izan zela. Horiek horrela, gogoratu ezagun, batetik Norvegiak bat eta bi irabazi ziola Brasili eta Ingalaterrak 2 eta 3 Mexikori. Horiek horrela baita ere, gaurko partidarako Stale Solbakenek eta Thomas Tuchelek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Solbakenek 4-3-3ko sistema ezarri du zelaian, Nilan izan da atepean, atzealdean lauko lerroan. Riersone jokatu eskuinetik, Wolfek ezkerretik, Ayer eta Hegem izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Berge eta Odegaard kapitaina izan dira, eta goian eskuinetik Sorloze jokatu du ezkerretik, Schelderupek eta puntan Erling Haaland izan da. Thomas Tuchelen aldetik berriz, 4-3-1 sistema ezarri du zelaian, Pickford izan da atepean, atzealdean lauko lerroan, Konsak jokatu eskuinetik, Orrilik ezkerretik, Way eta Stones izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri Bikoitza Andersonek eta Declan Ricek osatu dute, Bellingham izan da erdipuntan, eskuinetik Madueke jokatu, ezkerretik Gordonek eta puntan Harry Kane izan da. Epaia Clement Tagpin izan da, laguntzaile barrean Jeron Brizard eduki du, eta partida hasiera berdindua izan da, baina Norvegiaren aldeko joeratxoarekin egin handi batean. Izan ere, ikusi dugu Ingalaterrari zenbaitetan baloia atzetik ateratzea kostatu zaiola, ez dute lortu Riceekin eta zelai erdiko jokalariekin hasiera batean lotura hori egitea eta hortikan irtetea kostatu zaio Ingalaterrari, eta aldiz Norvegiak oso ongi eta bizi jokatu du batez ere, une oro noski Erling Haaland bere izarraren bila, baina berriro ere Martin Odegaardek orkestrako zuzendariaren makila hartu du eta taldea aurrera gidatu du alde batera eta bestera zabalduz, eta horrek Ingalaterrari arazoak sortu dizkio eta hasiera horretan sufritu du Thomas Tuchelen taldeak. 36. Minutuan iritsi da gainera partidako lehen gola, hain zuzen ere Martin Odegaardek Schelderupi eman dio gola, eta haze gola egin duen Norvegiako erasoko jokalariak, haze gola hor egalean zela ezkerrarekin Jordan Pickforden atea bilatu du erdiraketa egin beharrean lehenengo zutoinetik, gertuen zuen zutoinetik hain zuzen ere, beti zailagoa dela, urrunen zuen zutoinetik, jaurti du eta ze gola baloia sareetara joan da, ez da inungo erreboterik eta ez izan, eta gainera ikusi da jaurti duen bezala ez dela nahi gabe egindako zerbait izan, nahita egindako izan dela, haze gola benetan Schelderupena, eta bazirudien Ingalaterrari arazoak hasi zitzaizkiola, azken finean gutxiago izaten ari zarenean oroar, eta gainera aurkariak gola sartzen dizunean ondoren horri buelta ematea gaitza izaten da, baina Ingalaterrari ez dakit, hor God Save the Queen, the King gaur egun dio kantuak Ingalaterrako ereserkiak, eta halako zerbait izango da, banakoa Anthony Gordonek Bellinghami eman dio, 45. Minutuan lehen zatia amaitze hartzela, Bellinghamek sekulako jokaldi egin du, izkin egin dien Norvegiako bi jokalariri eta ezkerrez bikain maixuki erdietsi du Ingalaterraren lehen gola. Jude Bellingham gaurkoan eroia izan da, aipatu dugu behin eta berriro kritika asko jaso ditu denboraldi honetan zehar Real Madrilen, ez soilik bere errendimenduagatik, baizik eta eduki duen jarrera eta disiplinagatik ere hainbat kritika jaso ditu, baina munduko kopa honetan zehar erakusten ari da zenolako jokalari puska den, zenolako jokalari baliagarria izan daitekeen edozein talderentzat,
eta Ingalaterrak hori ikusi du jada Bellinghamekin, eta gainera hor polemika izan da, zuzenean ez da ikusi, neu behintzat ez dut ikusi, baina nonbait arma kamera jo omen du aurretik, Bellinghamen gola iritsi aurretik, horrepaiak ez du ezer ikusi, ez da sensorerik eta ezertxo ere egon, eta ondorioz gola baliatu dute, Jude Bellinghamen gola, eta banakoa, ezarri du aipatu moduan, 45. Minutuan baita ere Harry Kanek gola erdietsi du, baina paiak balio gabe utzi du, eta horre kapur bat deskonektatu egin du Norvegia. Gainera, Saka eta Eze atera ditu ze bi jokalari, ez dauka ulkimakala Ingalaterrak ere, Saka eta Eze une berean ateratzeko bi jokalari bizkor, baloiarekin abilak direnak, beti ez alako jokalari askotan gertatzen zaien bezala behar bada azken metro horietan, eta une erabakigarrienean beste fintasun bat falta zaien jokalariak dira Saka eta Eze, baina oroar ikusi da Thomas Tuchelek bazekiela, une hori zela naiz eta etxeden aldira joan, nolabait Ingalaterrak lortu duela berpiztea errauts horietatik berriro ere talde izatea, eta bi aldaketa hauek horren zantzua izan dira. 57. Minutuan Hegemen gola falta baten ondorioz korner batean balio gabe utzi du epaileak, eta 60. Minutuan Riersonek min hartu du eta bere ordez Aursnes atera da, baja garrantzitsua izan da Norvegiarentzat, Rierson funtsezko jokalaria baitzen, eta gainera Norvegiak ere erasora jo du, Nusa eta Bob atera ditu, Schelderup eta Sorlozen ordez, eta hor ere aldatu da berriro ere Norvegia, pixka bat bai lehenengo zatiaren amaieran eta bigarren zatiaren hasieran ere nahiko talde jokaldiak edo erasoak aurre ikusten zitzaizkion talde bat aurkitu dugu Norvegiaren aldetik, baina Nusa eta Bob irten direnean berriro ere aldatu egin da, lortu dute hegaletan desberdintasunak markatzea, apur bat oreka hori apurtzea, eta saiatu dira, baina ez dute arrakastarik izan jokaldi horietan. Agerrek 76. Minutuan zutoinera langara bota du baloia, eta Bob eta Nusaren sarrera horrek eman dio gehigarri bat, apur bat Ingalaterra ere utzi du ez, Rhys James atera behar izan du esaterako Gordonen ordez, Rogers eta Spence ere bai, jada luzapena hurbiltzen, eta Ingalaterrak atzealdeko jokalariak fresko behar zituen, batez ere Nusa eta Bob zelairatu berri zirelako, eta esango nuke gaur norbaitek aldaketekin asmatu badu, bi entrenatzaileak izan direla, azkenerako Thomas Tuchelek eraman du norgehiagoka, baina oroar bi entrenatzaileek, eta aipatu behar da Solbakenek ere zenolako planteamendua egin duen, planteamendu egokia, baina ondoren baloia Ingalaterrak sartu du ez, sarera bigarrenez, hain zuzen ere, luzapenera iritsi dira, eta 83. Minutuan Nilanek akats nabarmen xamarra egin du, aurrekoan Losardi Belgikako atezainari hain zuzen ere gertatu zitzaionen gauza berbera, gertatu zaiola esan daiteke, baloiak ihes egin dio, eta aldaratzean Jude Bellinghamek ez du arkatu, eta hau kolpe gogorra izan da Norvegiarentzat, eta ondoratuta utzi du gol horrek Solskjaeren taldea, erabat ondoren saiatu dira ez, erasoan zerbait egiten, baina kamuts eta ezinean ikusi ditugu. 100. Minutuan iaia partida erabakita utzi da, Spensi egin dioten penaltia, baina Tagpinek telebistan ikusi ondoren penaltirik ez zegoela ebatzi du, eta ondorioz, bigarren zatian jada Ingalaterra kontrolpean eduki du partida, apenas eduki du aukerarik Norvegiak, eta
bideo hasieran aipatu dugun moduan, Ingalaterra berriro ere munduko txapelketa bateko finalerdietan izango da. Ikusiko dugu, azkenerako ez dugu analisia egingo partida horrena, hemendik ordu betera hasiko da, ordu biak eta lau dira, eta hiruretan hasiko da partida hori, hain zuzen ere Argentinak eta Suitzak jokatuko duten final laurdenetako azken norgehiagoka, eta hor erabakiko dira da zeintzuk izango diren munduko kopako finalerdia jokatuko dituzten lau taldea. Momentuz hor daude Frantzia, Espainia eta gaur sailkatu den Ingalaterra, eta Argentina edo Suitza, Suitza edo Argentina, ikusiko dugu zein izango ote den sailkatuko dena. Gogoratu beraz, Norvegiak 1, Ingalaterrak 2, Miami.